Bueno, egun on guztioi da eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagaitik. Gaur ekintza berezi bat aurkeztera etorri gara, nirekin hemen dauz Marisa Barrena da Itxaso, gero beraie bebai hitz egingo dabie, da aurkeztuko dugun ekintza Best Durango deko izena. Best akronimo bat da, eta da Bizkaiko emakume sortzaileen topaketa. Larunbat honetan, maiatzak 10ean, Plateruenean izango dena. Emakume sortzaileen topaketa ekitalde kultur bat baino askoz gehiago da. Topaketarako, hausnarketarako eta adierazpen artistikorako gunea da. Lankidetzatik, zaintzatik eta berdintasunarekiko konpromisutik eraikia. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Durangoko Udalaren laguntzarekin, zelako kulturideiak kooperatiba bultzatutako proposamena da. Desde el área de igualdad creemos que este tipo de actividades en las que por un lado están mujeres creadoras, se crea comunidad y por supuesto la igualdad es como el hilo conductor de todo ello, es lo que tenemos que fomentar nosotros desde el ayuntamiento. Por eso, este sábado, Plateruena durante todo el día va a estar lleno de actividades. Goizeko 11etan hasiko gara harrera batekin, gero ondoren 11etan lehenengo mahai ingurua izango dugu. Mahai inguru horren izenburua txanpon baten truke da, eta moderatzaile Carolina Suárez izango da, eta guretzat Durangarrentzat ezagunak diesen hainbat emakume egongo dira. Irati Bilbao, Maite López eta Erika Lagoma. Ondoren, ordu batetan, bigarren mahai inguru bat izango dugu, mahai inguru honen izena, txanponaren bi aldeak da, eta beste 3 emakume izango ditugu. Marisa Barrena bera, Arantza Arrasola eta Maider Etxegibel. Arratsaldean jarraituko dugu eta 3:30 poesia errezitaldi bat izango dugu, Berbak sare izenburua dekona. 4:00 bakarrizketa, Garasimaguna Goitiarekin, eta amaitzeko 5:00 ikuskizun musikala aukiko dugu Durangokoa bebai den Eukene Kalladorekin. Como podéis ver, pues durante todo el día vamos a tener la oportunidad de escuchar a mujeres creadoras de diferentes áreas artísticas, bertso, música, teatro. Todo ello será con acceso libre, sin inscripción previa y con servicios de traducción y cuidadoras para poder facilitar la participación de todas las personas. Baina besteak, ez da Durangon amaitzen, Durangoko parte hartzaileak udazkenean gonbidatuko dituzte Bizkaiko probintziako topaketa handira, uste dut urriaren 4 izango da, ez? Kultursare horrek hartzen jarraitzea eta egun bakar batetik aurrera biziri mantentzea nahi dugulako. Eskerrik asko, Jessica, eta eskerrik asko hurbildu zareten guztiei, eta batez ere behar bada Marisari hemen egoteagatik. Durangoko emakume sortzaileen topaketa antolatu dugu, larunbat honetan, Jessica ondo aipatu bezala, hainbat sortzaile egongo dira, gehienak tokikoak edo ingurukoak behintzat, eta horixe da hain zuzen ere Bizkaiko emakume sortzaileen topaketaren helburua, kasu honetan Durangoko emakume sortzaileen topaketaren xedea. Bertako tokiko sortzaileak elkartzea, elkarrekin egotea, lehenik eta behin elkarrekin esperientzia bat partekatzea, elkarrekin zerbait eraikitzen hastea, elkarren eskutik, askotan konturatzen garelako edo abia puntua berez topaketa hauena izan zen, hainbat sortzaileek egiten genuela hausnarketa, ez? Asko gara, baina ez dugu elkar ezagutzen, baina gero karteletan pixkat beti izen berberak agertzen dira, baina asko gara, ze gertatzen ari da. Orduan, elkar ezagutu, sinergiak bideratzen hasi, ez bakarrik harremanetan, baizik eta sinergia ekonomikoak askotan aipatzen dugun bezala, lan egitea elkarrekin, elkarri deitzea, behintzat elkarren berri izatea. Topaketak horretarako aprobetxatuko ditugu eta baita ere nolabaiteko mapa bat irudikatzeko, horretan Durangarrak Marisa kasu honetan, etzarete berriak, ezta, jasotzen lan batzuk eta emakume referenteen lanak jasotzen eta abar, beraz, uste dugu Durango herri egokia dela horretarako, aipatzea baita ere Amaia Egidazu izan dela diseinu egilea, eta berak sortu ditu kartel eredu hauek, non hainbat zehazki 3 emakume sortzaile ikusi ditzakegun, Durangarrak, batzuk hemen daudenak, besteak ez. Hala ere, erreferenteen talde horretakoa eta aitortza bat egin nahi izan diegu, horregatik ikusi ditzakegu, Uribarri Atxotegi, Amaia Lejarreta eta Gurutzi Arregi, ezta?
Amaiagatik izan balitz eta gugatik izan balitz, Marisaren zerrendatik tiraka milaka kartele egingo genituen. Ezin zen, aukeratu behar izan dugu. Baina, ojala hemetik aurrera ere, urtero etorri ahal izatea eta Durangoko emakume sortzaile hori guztiei hitza eta ekintzarako aukera eman ahal izatea. Eta, bueno, Jessicak aipatu bezala zelako kulturrideiak gaude proiektu honen atzean, baina gu geu ere sortzaile garelako eta bagenekielako ze behar zegoen eta noski gu etorri gara, baina adibidez lan handia egiten ibili da herritarra ere baden Maider Zubizarreta, dantzaria bere ibili da ekoizpen lanetan, sortzaileekin harremanetan, bateri deika besteari kontaktuan eta, bueno, eraiki nahi izan dugu bai proiektu hau herritik eta denon artean, ezta? Horixe esan da, eman nahiko nioke hitza, kasu honetan, larun batean presente egongo den eta parte hartuko duen sortzaileetako bati, Marisa Barrena, handia da berak urte askotan zehar, bere ibilbide osoan zehar egindako lana, eta pixkat horren ale txiki bat entzuteko aukera izango dugu larun bateko mahai inguruan, ezin izango dugu informazio pilo bat atera asko daukazulako, eta tarte, egun bakar batean ezin delako bat dena atera, ezta? Baina oso interesgarria izango da. Eta, gonbidatzen zaitut orain ere hitza hartzera, pixkat kontatzeko, zelan hartu duzun gonbidapena, topaketa hauetarako, ze espero duzun, edo ze sortzen dizun, maiatzaren 10 larun bateko keradatxo honek. Bueno, ni benetan sortzailearen hauzue sortzailea, sortzailea baino gehiago daiz, sortzaileen abotsa edo sortzaileak biztaratzen alegintzen naizen herritarra, ezta? Egia esateko ilusio handia egin dauzte gonbidapenak, azken finean, esan bezala, sortzaileak biztaratzen alegintzen naizelako, eta Durangoko sortzaileak bertatik bertara ezagutzea, interesgarria iruditzen zat, ez? Batzuk ezagutzen dodaz, baina danak ez dodaz ezagutzen, eta seguru badaudela asko gehiago, ez? Eta, zelan jaso dodan, galdetu didazu, zelan jaso dodan gonbidapena, dantza mundutik etorri zait gonbidapena, eta Maider Zubizarretaren bidez hain zuzen, eta egia esateko dantza batzuetan izaten da, ez dakit ez, aizpa txikia esango nuke, ez da, kultur munduan. Eta uste dut garrantzitsua dela, ez? Dantzari bere tronua ematea ere. Eta, berezia izan da, dantza mundutik etortzea gonbidapena. Uste dute dantzari sortzaileek ere, tarte izango dutela, edo kibeharko luketela. Eta gero zer esan, ez? Bilbotik Durangora etortzea eta gero Durangotik Bilbora, garrantzitsua da ez? Herrian bertan egotea, holako ekimena, eta zeueri eskerrak ez, horregatik ez. Eta zer espero dudan, esan bezala, ezagutzea, nori nire aldetik. Gero ezagutzen ditudan horiek biztaratzea, biztaratu gabe baleude. Eta gero, espero dut, sortzaile horien artean, disiplina ezberdinetako sortzaileen artean sortuko direla sare bereziak, proiektu interesgarriak, nik hori daukat buruan, ez dakit gero zer egingo duten ez, baina esan behar dut sortzaileak miresten ditu dela, miresten zaituzte dela. Guk zure bai, izan. Zuk aipatu bezala behar bada sortzaile ez, baina bai sortzaileei ikusgarritasuna eta auspoa ematen diezuna, eta hori ezinbestekoa da, sortzaile ororentzat, ezta? Berdin dio Mary Poppins bat izan, Marisa Barrena bat izan, Juana Bizkarra bat izan, edo Maurizio Aldeiturriaga bat izan sortzaile zeinez, beti ere sortzailei auspoa ematen diezuen bitartean, sortzaileak egongo dira, eta gu oso eskertuta egongo gara, beraz, zaindu behar ditugu bai, figura horiek, ezta? Eta, aipatu duten bezala, urriaren 4 izango da Bizkaiko emakume sortzaileen topak, eta Euskalduna Jauregian, non Bizkaia mailako hainbat sortzaile elkartuko garen, eta esan bezala, Durangon parte hartuko duten guztiak gonbidatuak izango dira, zuek guztiak ere gonbidatuak zaudete, bertan oso gai interesgarriak ateratzen direlako, eta larun batean ere etorri aterako da hor zeozerre interesgarria ziur. Eta gainera egongo da, aukera publikoak galderak egin ditzan, partekatu ditzan bere hausnarketak bebai,
hainbat zerbitzu eskainiko dira, hizkuntza ez da izango arazoa, beraz, animatu, etorri zaitezte danok, eta, bueno, Jessicak emango dio itxiera gaurko ekitaldi hori. Ni bakarri amaitzeko, jende guztia animatzea Plateronera hurbiltzen urrengo zapatuan, naiz eta emakume sortzaileen topaketa izan, bebai gizonak dauzela gonbidatuta, eta uste dugu, halako gauzak egin behar ditugula Durango udaletxetik. Creemos que el compaginar la cultura, la igualdad, la creación, el crear esa comunidad entre todas nosotras es lo que tenemos que fomentar y es lo que pretendemos que este sábado consigamos entre todas, y una vez más pues animar a la gente de Durango y a la gente de Vizcaya que se acerque a Platerona este sábado, bien a la mañana, a la tarde o durante todo el día.